Hogeita zazpi urteko gizonak hiltzen bazuten bere gorpuarekin zer egin behar zen erabakita edukitzeak bizkarrean izerdi ospak sortzen. 1983ko abenduaren amaieran, Mikel Goikoetxea txapela hiltzuen Galek Donibane Lohizunen. Aizek, bere bi alabetako batek, bi urte zituen orduan. 25 urte beranduago, aita izan zuenari buruz, itsasoaren alaba izeneko dokumentala grabatu du Josu Martinez zuzendariarekin. Izaskun Ugarte amarekin eta Aize protagonistarekin izan gara azken 25 urte hauetaz eta dokumentalak egin dien ekarpenaz mintzatzeko. Buruan neukan bauri, ba ez nuela ezagutzen, eta esan izan diaten gauza bakarri izan dela, bere begiak dauzkazu, edo zure aita bezalakoa zara, edo zure aita oso tipo ez dakin olakoa zen, baina inork ez zidan ezer hola, gauza txikirik kontatzen. Amak izan ezik, eh? Lehen Mikel eriotza zen, ez? Eriotza eta bere mina eta sufrimendua ez ezagutza, gauza asko zen Mikel, baina gauza honea gutxi. Nire aita eta punto, ez? Baina orain, bere irudi osoa ikusi ostean, ba, ez dakit nola esan, eskelen pentsatzen nuen maite nuela Mikel, baina ez nuela ezagutzen, ordan iruditzen zitzen bizkat eskizofrenikoa. Amak transmititu digun ideia orokorra bete da. Osa, ba, Mikel erromantiko hori, ez iraultzari erromantiko hori, eta etxean ba, oso alaia dena, eta asko maite gintuena, eta hori bete dela. Gero beste gauza batzuk deskubritu ditut. Nik ez nekizkinak eta uste dutzuk ere adibidez ba, eta kide bezala egindako gauzak eta bueno, horiek ez ditugunak hitz egin eta bueno, zeizkidanak egin interesatzen dut. Hori deskubritzeak ere izan behar du zakin gogorra edo nolabait? Bai, bai, niretzak gogorra izan zen, eh. Esatea hemen ibili zen eta hori zuen eta guerra zibila hori zuen eta beste ez dakit zer eta... Bai, ni gaizki bueltatu nintzen. Ez da lan erraza izan. Askok ez dute hitz egin nahi, beldur direlako, edo haserre daudelako. Beste askok ezin dute, giltzapean daudelako, edo lurpean. Nik badakizu, zer nola bizitu izan dudan pelikula apur bat, omenaldiaren bigarren momentua bezala, ez? Jende guztia oso unkitua, oso, eta oso sumea izan zen guztia, ez? Baina, bueno, zerbait zegoen, ez? Baina zerbait romantiko, zerbait irautzaile, zerbait, bueno, ez? Eta nik uste pelikulan ere zerbait dagola jende hain unkituta eta hain zai, denen gana iristen da. Ez dakit, batzuen gana, erabatera, beste gana. Eta nik uste dut, omenaldi gura ere antzeko zerbait izan zela, ez? Eta klaro, nik korrika joan behar nuen. Nik oiugak egiten nituen, baina jendea zen etxipetako zuen inorkatea zabaltzen. Eta nik entzun nuen, nola haiek ikusi nituen ateratzen tipo txoko hartatik eta kotxe behi batean eskutatuta zuen kotxe batean joate eta alde dut. Mikel Goikoetxea, orain 25 urte hil zuten arren, ez da sekula jakin nor kantolatu zuen hilketa hura, eta ez da inor zigortu hilketagaitik. Gauza korrela, etako biktimen inguruan galdetu genien. Nik gauza bat esango dut, eta igual jende askori zaio gustatu. Nik uler dezaket jende horren mina. Nirea eta nire alabena sentitu dudan bezala. Onartzen ez dudana da politizizioa. Eta ez dakit, nik dokumentalean esaten dut, begira, 25 urte pasatu dira, guk ezakigu, nork hil zuen. Ez da inor kartzelan bera hiltzeagatik. Ez da ezer argitu, ez da argitzeko asmorik ere. Ez da, bueno, nik hori eskatzen dut. Eta jende horrek egia jakin nahi dut eta zer gertatu zen. Jende horrek eskatzen du ez dakitzen bat kartzela eta kartzelatik ez dut eratzea. Guk ez daukagu inor kartzelan. Ez da, gure atentatuen gatik ez daukagu inor kartzelan.
Eta nik argi daukat. Guk ez dugu jakingo zer gertatu zen historia zati hau, zati honi karpentazo eman arte. Eta urteak pasatuko dira. Zango da eserriokoan, ez dagoen momentuan. Bai. Él sentía que había que hacer un mundo diferente, un mundo nuevo. No sé si nos equivocamos o no, pero él quería hacer ese mundo nuevo. Garaiak aldatu dira, eta egungo egoeran, hiritarrok gizarte aktiboki eraiki behar genukela uste du Izaskunek, eta politikariei begira egon gabe. Ez dakit oso diferentea da, ez? Ni garai hartan errefusiatuen artean bizi nintzen. Hau asko zen pertsonalagoa da, hemen bizitza beste zerbait da, eh? Han gure munduan bizi ginen. Ez du esan nahi txarrago, eh? Nik uste du gauza askotan gaur egun baino asko hobeto. Ez gaude prez ez ere egiteko, eta gainera ez badago instituzioetatik babestuta, pues ebes. Zenbat politiko dago gaur egun kartzelan pilo bat, eta politikoak dira. Eta horiek ez dakit zer ez dutelako kondenatzen kartzelan. Eta antolatu zuten hau gal eta beste eta egin zuten eta tortura isiltzen duten hori guztiek, hori egin zuten guztiak non daude? Zergatik daude kartzelan? Eta guk hori jan egin behar dugu. Eta haiek besteak dira gu baino gehiago sufritu duten biktimak. Baina bueno, haiek ikusiko balut, haiek hori jasan beharko balute zer esango lukete. Eta nik berriro esaten dut, oso ondo ulertzen dut euren mina, eh? Hemen denok sufritzen dugu, berdin. Baina nik uste dut, abantaila asko dauzkatela, eh? Eta medio askoz gehiago guk baino, eh? Hori dudari gabe. Lehenko lehen zen borroka garaituko dugu papa, gaur ez da ikusten, orduan, pentsatu behar dugu nola konpontzen hasi behar den historia. Eta hasi behar gara alde humanotik barrutik. Eta jendearekin hitz egin dudanen konturatu nahi, zer ni ordura arte pentsatzen nuen bakarrik zela... Txuretzat. Bai, zakit, bersio bat edo, ez? Ba, nire bizitzaren bersio bat. Baina konturatu nahi zetzen jende askoak bizitzar izan dituela sentimendu horiek eta igual azaleratu behar direla eta gizartean hitz egin behar dela horri buruz, ba, bueno, ikusteko zer egingo dugun hemendik aurrera, eh?